Arratzaldeon. Gaur elkartu gara gure hezkuntza elkarte guztize, ikasturteari, 23 ikasturteari hasiera emoteko. Eduki dugu lehenengo txokolate jana, dantzari izek, agurra indozkue, udaletxeko agintarizek etorri jakuz, bebai, gu ikustera, gero ipuin kontalari bat, mago bat dugu eta azkenik eukingo dugu dantza DJ festa bat. Kontatu. Gustatzen zaizkizue ipuina? Baduzuen nirekin? Gora, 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 gora. Eta horrela egingo dugu, Txintxa eta txiuarekin. Plisti-plasta eman, plisti-plasta jo. Hau dena izan da ospatzeko apurtxo bat ikasturte berri bat azten dugula eta ikasturte berritu bat. Ia 140 urte daroaz jesuitak Durango ikastetxeak Durangon eta gure dugune da apurka-apurka berritzen goazenez eta berritu dugu jolastokia, berritu dugu haur hezkuntzako parkea, bekoa, goikoa. Gure izan dugu bertatik bertara ikusteko aukera izatea eta danok, familiak, ikasle, irakasle eta edozein herritar gurean ospatzea gaurko egun hau.